Goibeko Elgetako Euskaltzaleen mugimenduak 30 urte bete ditu aurten eta ospakizunetan sartzeko Euskaraldiko azkenengo txanpa honetan egun osoko egitaraua antolatu daue. Goizean goizetik hasita atzian ikusi zekien moduan herri olimpiadak itzen dabitz, baina ez da egun osorako antolatutako ekintza bakarra izan be Euskararen soka eta herri baskaria be antolatu daue. Gu bertara etorri gara giroa jasotzera. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki, daitzez hitz, dena aldatzen ikasi, Hementxen hau Elgetako plaza parian, herri olimpiadetako, bi taldetako kapitainekin, zer moduz joan da goiza? Oso politxa, oso ambiente ona eta oso gustora ibili gara danak. Sortu du kriston ambientia eta, naiz eta galdu in, modu batera bezala posik. Ez da zue galdu, guk irabazi dugu. Herrixa bitan banatu da, goiko kalia eta beko kalia, eta kasu honetan zein izan da irabazlia? Goiko kale. Etorkizuna berreraiki, daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 tatarara. Kamaraz kanpo aitortu dozkuzue, lehen aspaldixan itzen zala, aurten berreskuratu duzue oitxura zahar hori, eta zelan izan da goizaren dinamika, zelan banatu zari taldetan? Lehenengo eta bain goizian inbiarko gauza danakin, montaje danakin, ingudia ipini, arrixa prestau, lurra markau, eta gero txerrindula izekin egon, txerrindula izak uberatik Elgetara igo dia, eurekin joan motorrian, graba, eta pizkat, zelan jendia ongazen, lanerako gertu zaola, eta denon artean, sortu du kriston ambientia, eta Berdinduta ibili gara, gutxi gora bera, eta Zati askotan bi gora, hiru bera, baina Kalekuak hasieran irabazten egon dira, baina hori ibili gara. Horroga desberdinak indituzue, zeintzuk izan dira adibidez, ikusi zaituztegu herri kiroletan, baina beste hainbat behin dituzue, ezta? Bai, egin dugu karabina, egin dugu segeixo egin dugu. Txapela jaurtitzia egin dugu, bizikletan igotzia, gero harrikazotzaia plazan, partxixian bebai, Sokatiran be ikusi zaituztegu. Bai, errelebuetan bebai. Nik uste zuen moduan hor futbolina dako eta futbolina be jendia parte hartu dugu. Eta azkenengo froga zein izan da? Aztuen karrera. Karrera eta emutu zauen hasieran batek irabazi bizagoela, baina gero bukaran sorpresatxo bat ero beste egonda, Bai, onda pikia, baina hori bilidea. Herri olimpiadak amaitxuta, ze plan gaurko egunerako? Oin soka lotzia ingo, gero etorri dia Baskaixa presatzekoak, eta gero bazkalduta gero garin kontzertuakin, bukaria mongotza dugu nahi, eta gero babesgabe egongo da. Gari eta herriko talde gaztia jo ingo dau. Ondo pasau eta gozatu albeste. Txerrik asko. Dena aldatzen ikasi, tatarara, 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 entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Zer moduz fan da goizeko olimpiadak? Galdu indau, baina gustara gatu gain dauenakin ez, hori zala garrantzitsua parte hartzia, así que Zuei galtzia toko jatzue, zuei ordia irabaztia? Oso ondo joan da dana, eta suertia aukido irabazten bai hori egisa da, baina galdu baginun behen erizostan importako, ze gauzia ondo pasatzea da, eta ondo ibiliga, eta euskeria bultzatzia bide batez, bai. Hemen danok juntago hemen plaza inguruan, herri kirolak, gauza piloan, musian bebai indou, eta ondo paso dugu.
Zehatzean zuek partxizian eta musian ibilizarie. Bai, partxizian eta musian ibiliga gaur korrika itxeko bero asko. Jarritxako ekintzak indituzue eta ze moduz fan die. Ba guk, Beko kalekuek partxizian kuadriakuek irabazin dugu eta eure bagatu nahi. Euskaraz dira, tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak. Euskaraz dira, da hitzez hitz. Euskaraldiariekin, da hitzez hitz. Dena aldatzen ikasi, da hitzez hitz. Euskaraldiariekin, da hitzez hitz. Dena aldatzen ikasi. Entzun gure bihotzaren taupadak. Euskaraz dira, tatarara, tatarara, tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak. Erreparatzea eta behar balitz aldatzea. 30 urtean egindako lana hor dago, euskararen alde. Herri ekintza, dantza. Gaur horren adierazle den eguna prest jarduteko. Ez da bakarrik merezi duela, baizik eta beharrezkoa dela. Eraginkorra da. Euskararen sokan amaieran, bertan zauen mezuak esaten dau, ez, elgeta ez dala irla bat, ez dagoela isolatuta, eta bertan be badagoela zer egin eta zer eragin. Guztiz ados, sokak esate zeba moduan, euskeriak laguntzeko asko bia dau, lagundu inbiajako, norberakoan dago, gure eskutan dago, ez? Azkenean, holako herri txiki batepe lagundu inbia dau, eta bertako herritarrok asko dakau itxeko. Zerrela eta antolatu dozue, 30. urteurrena ospatzeko batetik, baina oso fetxa garrantzitsutan. Bueno, Goibeko 30 urte betetzen dagoen urtean, eta ospatu biharra geneukan, orduan, Euskaraldiakin bateratuz, ospatu dugu gaurko eguna, ez? Euskaraldiako egunetan badan aprobetxatzeko orduan. Txapa soinean eraman dugu azkenengo eguna hauek, zube Euskaraldiko 11koan parte izan zara, ezta? Hori da bai, elgetako 11koa aurten gaztiok osatu dugu, eta ni gazte azamladako parte bezala 11ko horretan egona izartuta. Aldatzen ikasi, tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak. Elgetako alkatiakin gaur ospatzen dabil Euskara Elkartiaren 30. urteurrena, eta zue bertako ekintzetan parte hartzen, ezta? Bai, nola ez, gaur alkate bezala baino herritar bat gehiago naiz hemen, ez, ospakizun honetan. Hai garrantzitsua da, ospakizun honetan Euskaldisa jamaia jamoteko Euskara indartzen eta ekintza honi bultzada eman ez herritar bezala. Aipatu dugu, Euskara Elkarteako 30 urte bete dituela, ez dio 30 urte edozein egunetan beteten, eta aipatu dago ez, elgeta ez dala irla bat Euskarari dagokionez be, eta badagoela egiteko eta badagoela eragiten jarraitzeko. Bai, nola ez, beti dago ez, elinkiten zorionak 30 urte betezierren Goibeko Elkartien, nik uste lan paregabia egiten da biela ez, Euskaran alde be bai, eta hori da ez, ondikan ez da borroka bukatu, betiko borroka bada, uneroko eraman berdan aurrera, Euskara indartzia, Euskara erabiltzia, batez be, eta ze politxa dan, kalietan Euskara zentzutia ez, da hori da gaurko helburua bai, egun osoa Euskaran inguruan ibiltzia. Gaurkoan borrokak ospakizun forma be hartu dau, eta herrisa, herri olimpiadetan batu dozue, bitaldetan, baina okerrez bana zure taldeak irabazi dau, eta zube parte hartu duzu, ez, olimpiadetan. Bai, gaurkoan goiko kale irabazle, hori ospatzekoa da, eta nik uste hori zela asmoa, pixkat herritar dana involukratzia, gaurko ospakizunetan, eta, bueno, olimpiada bikain batzuk inditzugu bai Beko kaletik eta Goiko kaletik, eta, bueno, gu garaie, baina oso politxa eta paregabea.
Herrixa banatuta bi taldetan, baina helburu berdina egin, ezta? Helburu berdina egin, euskara indartzia, euskara erabiltzia, euskara entzutia. Así que bai, hori da politxa. Hasta que